eskoletako protokoloak kentzeko garaia da. Azken 2 urteetan haur eta gazteen beharrak eta eskubideak azken putz gelditu dira. Gogoan ditugu, txakurrak kalean eta haurrak giltzapetuta, tabernak zabalik eta parkeak itxita. Gizarteko sektore gehienetan neurriak malgutu dira, baina eskoletako protokoloak bere horretan jarraitzen dute, egunero gure haurren osasuna kaltetzen. Osasuna, birus baten mehatxutik harago, modu zabalean ulertu eta zaindu beharreko kontua baita. Garapen sanorako oso garrantzitsua da arnasketa ona, besarkadak, aurpegiak ikustea, kontaktua, hurbiltasuna, azken 2 urteetan galarazten ari den guztia. Kontingentzia planek izandako ondorioak oso gogorrak dira. Beren garapenean arazo larriak dituzten haur gaixoak sortzen ari dira. Haur eta gazteen artean buru gaixotasunak eta suizidio tasa ikaragarri igo dira. Egunean 5, 6 edo 7 orduz maskara erabiltzera behartuak daude. Aski da, maskararen erabilera benetako arriskua da haurren garapen egokirako. Haurrek helduok baino 3 aldiz oxigeno gehiago behar dute. Oxigenoa murrizteak immunitate sistema kaltetzen du. Eta karbono dioksidoa pilatzean gorputza azidotzen da, gaixotasun arriskua areagotuz. Martxoaren 12an, ozen eskatuko dugu Gasteizko kaleetan, eskoletako protokoloak kanpora,